EHU, EITB eta Tabakaleraren bultzadas, planteatu zen ikerketa teorikoaz gain, ikerketa praktiko bat ere izan behar zula transmedias hitz egiten bagabiltza. Beraz, AEK-arekin harremanetan jarri eta korrika hartu gendun gure ikerketa sujetu bezala. Ekimen konkretu horietako bat da, Unibertsitateko Multimedia Komunikazioa Masterreko ikasleek burututako 11 egun 11 historia proiektua. Berak unibertso bat osatzen duna eta bere barnean hainbat mundu biltzen dituna. Ander Lekitxotik, Naiara Mutrikotik, Danir Estestutik, eta Ugaitzun Artik eta gaur Andoainen hasi eta Baxon arte ibilikoaz 11 egunin, ze pasatzen dara 24 orduan zeu ikontateko. Hemen euskaldun izatea bezalako dudarik ez dago. Hemen ez dago euskara adinako askatasunaren aldeko itxaro. Ba, gure bizipena kontatzea zen, nola bizi genuen korrika, ze sentsazio, ze jende ikuste genuen, bai jente ezaguna, bai jente arrunta, eta hori ez, azkenean korrika oso intentsoa da eta emozio gora bera horiek ba, bizi eta transmititu nahi izatea zen saioaren helburua. Korrika badelako hasieratik proiektu transmedia bat, eta korrikaren oinarrizko transmediatasun hori askoz ere gehiago esplotatu aldela pentsatzen gendulako. Eta gainera, korrika badalako lan bihotzera heltzen jatzen proiektu bat, eta Euskal Herrian oso errotuta dagona, eta elkartasunez eta usolanez aurrera ataratzen dena. Orduan, lehenengo bideo viral bat sortu genuen, gazten klabek, gazten humorea, WhatsAppa, bueno, beraien hizkuntza erabilita. Ikusita nola korrika 2013, 18. edizioak euskara ikasleak omentzen zituen, ba, 11 euskara ikasle aukeratu eta saiatu ginen 11 ikasle desberdin aurkitzea, perfil oso desberdinetakoak, bai hemen jaioak, atzerritarrak, gizonak, emakumeak, zaharragoak, gazteagoak. Eta ere bai, bueno, korrikak nola ia errekorrido itxia zuen, ba, elkarrizketa hauek emititzen ziren heinean, ba, ere bai ikus jarrai ziteken korrika berak egiten zuen ba, ibilbidea, baita euskalkia eta giroa ere, herrien giroa ere. Hartzaile eta mailaren kanal eta autopista hori ja diluidu dela nolabait, eta ja hartzaile eta sortzaile badala ere bagarela danok, sujetu aktiboa garela, murgildu dialen aldiz kamara aurrean hitz egitera, zuzenekoak egitera, bai kamaran, telebistarako, bai irratian, irrati konexioetan, sartu dia sare sozialetan lanketa fikzionatu bat egiten. Twitter sodio batzuk edo sortu genituen. Twitter-sodio hitz egin genituen, ba, episodio txikitan korrika kontatzen joan ginen. Bueno, nerabeak oso garrantzitsuak ziren edo garrantzitsutzat hartu genituen, ba, Euskadi Gaztean Dida saioan eta Kabo Bakea saioan, ba, bueno, goizero kolaborazioak eta gauero kolaborazioak egiten genituen, ba, gutxi gora bera non geunden, ze ikusi genuen. Badago kasetaritza transmedia, badago dokumentalgintza transmedia, baina konturatu ginen guk erreala dan horretara joan egin dula, ez da? Erreala eta soziala dan horretara. Esperientzia izan zen mundiala. Asko ikasteko aukera izan genuen, askoz gehiago ikasten dela, askoz gehiago implikatzen direla garela ikasleok. Eta baita bebai konturatu gara elkarlanaren garrantziaz, korrikak hasieratik baseukana barnean, baina are sakonagoa izan behar dana, ez da? Azkenean irakasle baten bulegoan edo kajoian amaituko duen lan bat egiteko duzun implikazioa, edo ETB-en edo ze edabidek erabiliko duen dokumentu bat egit sortzean jartzen duzun implikazioa eta gogoa ez dira berdinak. Eta alde hortatik izan da normalean egiten ez den gauza bat, baina egin ezkero nik uste dut oso probetxu garra izan daitekela bai ikaslearen zat, eta kaso askotan, bueno, asko eman dezakegula uste dut ikasleok ere.